Hor mai bat ikusten duzue, mai hori da hain zuzen ere aita Luis Villasantek erabiltzen zuen maietako bat. Horrexegatik dago hor, aita Luis Villasante, dakizuen bezala, ez bakarrik frantziskotarra, baita ere euskaltzen burua izan baitzen. Beraz, berak erabilitako maietako bat dagoazue hor, eta horren gainean izenpetuko dute elkarte eta erakundek. Horrezaz gainera, hor dago irudi bat. Irudi hori da Oteizaren misterioa. Eta Oteizaren misterioa da hain zuzen ere Oteizak frantziskotarrei emana, Vitoriano Gandiagak hala eskatuta. Dakizuen bezala Vitoriano Gandiaga ere euskaltzain urgazlea izan baitzen frantziskotarra izateaz gainera. Beraz, hor lotu nahi dira, alde batetik frantziskotarrak, Oteiza, Gandiaga, aita Luis Villasante, iragana eta etorkizuna adierazpen honekin batera lotu nahi direnak. Hemen protagonista batez ere elkarte eta erakundeak dira,